Kaixo, zer moduz? Ipuina hau, nire amonaren amonak kontatua. Bueno, nire amonari, eta berak niri. Oin dela, 150 urte edo, gutxi gora bera, Oiartzunea, oporretara etorri zen odei bihurri bat. Ta zeiten zuen odei bihurri horrek. Arratsalero, arratsaleko 6 Oiartzun guztia, ilunpetan uzten zuen. Odeiak, eguzkia estaltzen zuen. Gauza da, garai hartan, ez zeudela gaur egun bezain beste linterna, eta mugikor, eta farola. Eta garai hartan, oinatz, garoa eta urko anai arrebak, esan zioten amari. Bueno, oinatzek esan zion amari. Ama, bekira, ni hemen etxetik gertu jolastez espartuta nago. Nik pasora joan nahi dut, mese. Oinatz, 6 Oiartzun ilundu egingo da eta beldurra pasako duzu. Badaukazu ordularia? Ez, ama. Bueno, bazoaz. Eta erizako kanpainak entzuten dituzunean, itzuli. Garoak ere entzun zuen eta, aita, oinaz joango da basora eta ni ez, nik ere joan nahi dut, mesedez. Garoa, badaukazu ordularia? Ez. Odeiak. Eguzkia estaltzen duenean, beldurra pasako duzu. Gauza bat, elizako kanpaiak entzuten dituzunean, azkar etorri etxera. Bai, ama. Urkok orduan ere, esan zion amari. Ama, oinatz eta garoa joango dira basora eta ni ez, nik ere joan nahi dut, mesedez. Oinatz, garoa eta urko, basora joan ziren. Eta basoan egin daitezken gauza guztiak egin zituzten. Arrapaketetan jolastu ziren, eskutaketetan jolastu ziren, zuaitzetara ego ziren, kroketarena egin zuten, bultzatzuten bata besteari, eta gauza pila bat egin zituzten. Baina, egia da oinatz zaharrenak esan ziela. Beira, ni zuekin jolastez aspertuta nago. Nik orain egingo dut gehien gustatzen zaidana. Eta oinatz, saltoka hasi zen eromodun. Salto. Garoa eta urko begiratzen zioten harridura arpegiarekin. Orduan garoak esan zuen, nik ere egingo dut gehien gustatzen zaidana. Garoak harriak hartu eta bota. Egon zen denbora luzez. Eta orduan urkok ere esan zuen, nik ere egingo dut gehien gustatzen zaidana. Urkok, bere amonak oparitutako kaxa bat zeukan, eta orduan kaxan, zomorroak sartza erabaki zuen. Balistorrak, amona mantangorria, matxin saltoak, kilkerrak, arrak, erleak, zomorro pila bat sartu zituen urkok kaxan. Oinatzek bitartean saltoka jarraitzen zuen, eta garoak harriak hartu eta bota. Baina bapatean, beraiek konturatu gabe, talan, seirak puntxuan izan ziren. Eta odei bihurriak, pixkanaka, eguzkia estali zuen. Beraz, oinatz, garoa eta urko, ilunpetan geratu ziren. Urko, gazteena, negarrez hasi zen, ez zer ikusten, ez duk zapatuko etxerako bidea. Lasai, esan zion garoak, lasai urko, begira. Ni ziur nago aurrera jarraituko dugula eta etxeren bat topatuko dugula. Bueno, egia esan, ez da zer ikusten. Lasai, esan zien oinatzek. Lasai garoa, lasai urko, ni ziur nago etxeren bat topatuko dugula, etxe hortan norbait egongo dela eta guri txera enoino lagunduko gaituen norbait topatuko dugula, lasai. Beno, egia esan ez da zer ikusten, ez da inor ikusten. Hiru anai arrebak, negar egon ziren denbora luzez. Baina bapatean oinatzek esan zuen. Nahiko da, ez dugu negar gehiago egingo, ni badakit zer egingo dugun. Ni beti saltoka ari nahi zenez, salto erraldoi bat egingo dut lainoraino, eta lainoa irekiko dut, nire eskuekin lainoa irekiko dut, eta eguzkiaren argiarekin topatuko dugu etxerako bidea. Garoak, harridura aurpegiarekin begiratu zion eta esan zion, zu flipatzen zaude. Ez,
Eta orduan oinatzek salto handi bat egin zuen. Baina ez zen iritsi. Beste salto handi bat egin zuen. Baina ez zen iritsi. Eta azkenean egin zuen, bere bizitzan egin zuen saltorik handiena. Baina ez zen iritsi. Beraz berriz ere oinatz, negarrez hasi zen. Ez du topatuko etxerako bidea. Lasai, esan zion Garoak. Lasai egon, salto batez odeira iriste ezinezkoa da. Baina harriekin, ni beti harriak hartzen eta botatzen ari naizenez, harri bat hartuko dut, lainora botalko dut, lainoa puskatuko dut, eta eguzkiaren argiarekin topatuko dugu etxerako bidea. Zu bai zaudela flipatzen, esan zion oinatzek. Baina Garoak hartu zuen harri bat eta bota zuen zerura. Eta ondoren hartu zuen beste harri bat eta bota zuen zerura. Eta ondoren beste harri bat eta bota zuen zerura. Eta beste harri bat, eta beste harri bat, eta beste harri bat, eta beste harri bat. Eta azkenean hartu zuen harririk harinena. Eta bere indar guztiekin zerura bota zuen. Ze uste duzu, iritsi zela? Ba ez. Eta Garoa ere, negarrez hasi zen. Ez du topatuko etxerako bidea. Urko ere negarrez egon. Eta oinaz ere. Hirurak berriz ere negarrez ari ziren. Baina urkok kaxa zeukan eskuetan. Eta bapatean bururatu zitzaion kaxa erikitzea. Eta orduan Urkok esan zion Garoari, Garoa, jarri nire atzean, nire kaxatik argia ateratzen da. Eta oinatz, jarri Garoaren atzean, nire kaxatik argia ateratzen da. Eta kaxa pixka bat erekiz. Kaxa barruan zeuden zomorroi esker bilatu eta topatu zuten etxerako bidea. Zeren Urkok zomorro asko bilatu zituen, baita ipurtargiak ere, eta ipurtargien argiari esker topatu zuten etxerako bidea. Eta oinatz, Garoa eta Urkok topatu zuten, noski, etxerako bidea eta konturatu ziren ze goxo eta ze gustora zeuden beraiek etxetik gertu eta etxe barruan. Eta katu-katu, ipuin hau bukatu. Agur!